dana maite ditugu, artean maite dugu, Miluzen. Gaur antzerkiaren nazioarteko eguna da, eta gure lagun antzerkilariei, amusu handi bat eman nahi diegu, onenak die. Lagun espezien artean? Espezie zerrenetako laguna ditugu, antzerkilariak onenak. Entretenigarriak oso. Osonak. Parrandarako ere onak. Osonak. Euretako bati galdetu nion egun baten, zer da antzerkia? Zuretzat, bueno, antzerkilari oso ezagun batei. Bale, ezin da esan nor. Bueno, esan alda, baina oso erantzun politxe esan. Oso erantzun politxe esan. Antzerkia da, errealitatea, aurrez aurre dakozulako pertsona bat, ikusten zu, baina fikzioa da. Orduan da, fikzioa errealitatean, eta oso politxe da, gupe hemen hori badaukagu apurtxu bet. Zaratzari gabe, nazten dira hemen. Bai, bai. Biak. Eta, bitu, poeta zaranez gustatuko zaio. Bai, noski. Poeta zaranez, Antxon gustatuko zaio. Lorkak esaten zuen antzerkia zala. Lorka, nahiko ona. Poesia, ataraten zu papeletik, gizaki egin, eta orduan egiten dau barre, desesperatzen da, hitz egiten dau. Ikaragarria antzerkia, maite dugu antzerkia, eta antzerkilariak eta gure Miluzeak. Nahiko ados, Lorkarekin nahiko ados. Nik hobetu nezake, baina... Bueno, ondo. Antzerkitik apurtxu edo bai, ez da? Bai. Antzerkia maite dugu. Bai. Aitor eta Paulena da bizkat antzerki mutua. Mimo estilora, gehiago... Aitor Paul, plentziatik datoz, lagunak 5. saioa eurentzat, eta 573 euro eskuratuta, ja. Zelan, Paul? Ondo baskalduko dugu inoan diru horrekin, Bai, ez da? Ondo. Eta ja badue, zegoen dirutxue begeitzen, eta hemen etengabe gaitzen doana zakua, beraz, ongietorri mutilek, sorte honon gaurko lehian be, eta ja zertatzen den. Mi esker. Idoia da Julen, ongietorri zuei ere antzerki honetara. Bueno, antzerkian hirugarren emanaldia duzen, nolabait, hirugarren saioa gurean, 216 euro irabazita. Onak. Ez dakit ze bilakaera harreman honetan, masterrean ezagutu zenuten elkar, gero hortik bertso eskolara ere pasazineten, urrengo urratxa, bueno, Miluze bai, beste proiekturik, aurrera begira. Urrengo ja lankide edo horrako zerbait. Enpresa bat egin elkarrekin, akaso, Julenek egingo luke tromboia jo eta zuk Idoia. Alarra. Bueno, badago zerbait, hor. Momentuz, enpresa gurea, Miluzekoa. Ze asmo gaur? Dana. Danak. Ez ere ez, bai. Asmoak danak, ea zertan geratzen diren. Ados? Animo bikote? Gure bikote barria Maiur Antxon ze moduz. Ondo, urrengo pausua nahizu? Venga, bikotie. Wow. Bai, bastante rebiltzarren ezagututa, ez da? Bai. Hor badago maitasun kontuet, eta... Bueno, bai, Amaiur, endaiarra zara. Bai, endaiarra. Eta, bueno, ez da intentziorekin, gatoz, Miluzera? Ondo pasa, hori lehenengo gauza, eta hoxe. Zer moduko Antxon, Amaiur? Sokatire talde baten zabiltz, Amaiur. Bai, ni bai. Sokatire talde baten egoten da. Zuk ezin galderari. Nizilik. Eta orduen, ia sokatira iristen garan, gero erakusteko zeure gaitasun horiek. Antxon, Amaiur. Ni Amaiur. Erriku ezara? Bai. Bueno, ze polita txalo, berba. Mesedez. Amaiurkoa, Claro. Eta bestak beste esan dugu, intentzioa da ondo pasatzie, batera etortzie lehiatzie. ume bat izan eta endaia, jarri. Bueno, ja, hori. Bueno, hori beste zakua, lasai. Ongi etorri bikote. Bai, eskerrik asko. Gora antzerkia, gora Miluze, aztera goaz, goazen. Gora undeak, horregoten zarie batzuk eta zuek horregon, eta lehiatu geugaz. Aste parea, lehiatzen hasiko gara, esan dugu antzerkiaren nazioarteko eguna dela, eta, bueno, gure antzerkilari, gure lagun zoragarriei omenaldi txiki bat egin nahi diegu. Nor du Maira? Aitor. Hartu lekue, Aitor mesedez. Antzerki bakoitzean, zein aktore aritzen den lotu beharko duzue? Haupa, guazan denpora. Lehendakari Gaia, Iker Galartza. Ondo. Hondamendia, Ainhoa Ierbe. Ez. Lagun Beltzasko, Asier Ormaza. Bikain. Familia Sarekada, Itziar Ituño. Ez. Obe Isilik, Itziar Ituño. Hori bai. Toto, Ainhoa Ierbe. Ez. Hiru akatz kontuz. Hondamendia, Ainhoa Ierbe. Lastima. Bai. Hondamendian ari da Ander Lipus. Hondamendia ikusi berri duguna nolabait, ezta? Arkaitzkanok idatzitako testuan. Lehendakari Gaia Iker Galartza eta Zuaitz Gurrutxaga elkarlanean. Bi aktore handi.
Bueno, gero zuaiz ere hor dago. Familia sareka da. Ainhoa Ayerbe, ari da, alako polizia sarekada baten bueltan osatutako antzerki lanean, edo antzerki lanean, Lagun Beltz asko izenekoan Asier Ormaza, Asier Sota eta Ramon Ibarrarekin batera. Hobe isilik elkarlan bat hau ere, Itziar Ituño, Ramon Agirre, eta bukatzeko Toto, Miren Gogenola eta Asier Hernandezen artekoa. Azkenean, lau akatsekin punturik ez. Bai, bolita, publikoak ere egin ezala antzerki pixka bat gaur. Alegia, punturik ez. Non ditatoz? Zonati honek? Aixerrota institutua getxon. Aupa! Tejon izela, txalero bat! Bai, gaur, antzerkiaren eguna, zuoi ere eskatuko dizuegu dramatismo apur bat, eta oso pozik, oso triste. Gero izango du gauren barri seguru. Hasiko gara, leian, bai ezta? Bueno, bertso eskolan, Idoia Julen zabiltzila esan dugu. Julen, zu bertsolari moduen, ze izenekin, aritzen zara? Oso kaskarra, baina izatekotan Berni goitizenarekin. Berni goitizenarekin, klaro. Atxaga bezala. Oso ondo. Eta gero guk galdetuko genuke, nor da Berni? Ba, Julen, Bernaldo zara. Bai, Bernaldo ekirosa, aizu zer. Ba, hori egin behar dugun ariketa, nor du maira? Hartu lekue, Idoia. Bertsolari bakoitzari dagokion goitizena. Oazen, denpora. Ui. Indalezio Bizkarrondo. Indalezio Bizkarrondo? Bilintx. Bai? Pierre Topet. Pierre Topet. Etxagun? Bikain. Mikaela Lizegi. Mikela Zintzarri. Oso ondo. Eneko Abasolo. Abarkas. Oso ondo. Gregorio Larrañaga. Baino korta. Oso ondo. Hau. Eta Josepa Antoni Aranberri. Senpelar. Oso ondo. Julenek ere antzerkiaren egunarekin bat egin baitu. Egunero da antzerkiaren eguna Julenentzat, probaren berri izan da. Zer da hau? Oso zaila, gero lehenbizikoan asmatzeko, Indalezio Bizkarrondo edo Bilintx Donostiar poeta, Pierre Topet edo Etxahun, Zuberoako koblakaria, Josepa Antoni Aranberri, Senpelar, ez izen ez ezagutua, baserriaren izenagatik. Ez izena, Gregorio Larrañaga, Mainukorta, Mitoa, zalantzari gabe, Mikaela Elizegi edo Mikela Zintzarri, eta Eneko Abasolo Abarkas, bertsolaria edo beste miluzeko lehiakide izandakoa ere. Ospatu dezagun, 60 puntu! Apa! Amaiur rantxoan balanean hasiko gara eta puntuak biltzen hasiko gara. Rockaren erregea esan eta Elvis Presley dela. Esango genuke, ez da? Ariket hori egin gago dugu. Ez daude ados, eurentzat ez da Elvis, bueno. Ez izenak eta abeslariak eta kantari ezagunak bestaldian, nordu maira? Ni. Amaiur hartu leku mesedez. Bortxe, lotu egin beharko ditugu. Oso ezagunak diren kantari hauek. Bastez izenez ezagutzen ditugu, guazten denpora. Miriam Makeba. Mama Afrika. Bai? Janis Joplin. Belfasteko lehoia. Van Morrison. Bird. Montserrat Cabal. La Superba. Ondo. Charlie Parker. Belfasteko lehoia. Ez, kontuz? Van Morrison. Bird. Torri, Amaiur. Antxe ari da. Van Morrison, Orroka, bera baita lehoia. Van Morrison, Belfasteko lehoia. Iggy Pop, aberari, begiak ere alakoa baititu. Detroiteko iguana deitzen diote. Miriam Makeba, Mama Afrika ondo kokatu dugu. Hau da, pa bagarri nago. Zondo, Charlie Parker edo Bird, biboparen asmatzaileetako bat, saxofoi jolea bera. Janis Joplin, berari ditzen zioten Perla eta Montserrat Caballé, La Superba. Lau akatz, punturik ez. Oso ondo antzerkian getxo. Isilik orain, Aitor eta Paulen estiloan, noski nola ez. Naiz eta Idoiak eta Julenek erabakiko duten, nor joango den maira? Gure Paul. Zergatik? Maite dugulako. Maite duzuelako, oso ondo. Hori da. Paul, maite zait duze. Bai, badakit. Puntu gutxi lortzei duzulako akaso, bate daki. Debora! Iaba, imintzio kasita. Mina, tripako mina, apendizitisa. Zoragarri. Ia marrazen? Etxea, teiatua, leioa, teia, kea, tximinia,
Zurrunbiloa. Bero? Zer da hori, Aitor? Dañoa. Ez. Zurrunbiloa. Ez, bero, aldatu. Tornadoa. Ez, baina... Bero? Zikloia. Ez. Zer da? Haize bolada. Aldatu, Paul. Hortxe gauz, Beste bat? Zerlekua, beia, aria, marigorringoa, arrautza jarri, Ondo dabil? kumea, Oso kumea, ondo. Bai. Ia, emizioka. molde eman, tarta edin, Bero? Fau. Horri, Paula, purtsu eberan dutxu informazio hori. Tarta egiten nabila. Bai, Legamia. Matiz askoko pertsonaia, Paul, azkeneko hau ikusi dugu, ogiarekin alako barne gatazka bat zuena, eta bat. Legamia, kumea asmatu dugu, eta ezen errazena ere. Ondo apendizitiz dabe, bai, bi, berroi puntu! No. Antzerkiaren egun ospatzeko modurik onena. Imintzio garitzea, Amaiur Antxon. Idoia edo Julen, nor bidaliko dugu maira? Idoia, zondo? Hombre. Julen kontentu, denak pozik. Idoia ere bai, gustatzen baitzaio hemen. Holtza Ez gainean asko, aritzea. Bai, Idoia. Eta puntuak biltzea batez ere, hori da garrantzizkoa. Denbora. Ia ba? Jatea. Ahoratzea. Basoa. Janaria. Bat, bi, hiru, lau, hainbat janari. Ez, zenbakiak, hiru. Hiru, ja, aldatu, ja. Nik ulertu dut. Marrazen orain. Vale, zirkulua, aurpegia, irribarrea, pertsona, pelukina, Ondo. ilea, Bai, baina? mototxa, Julen zer da hori? tupea, Tupea, oso Bai. ondo. logura, arrausia, loa, lo egitea, Idoia, oea, probatu beste nola bait. Antzerkiaren eguna da. mendizerra, zerra, Bale, mendatea. keinu garik, Bale, mendiaren magala, zerraren magala, entzia, bale, hori, basoa, Bai? oiana, bale, belarra, sasiak, Oso ondo, sasia. Bai. arrausia, loa, ametsa, nekea, Asperduda. Zer? Asperduda. azpernena. Aspertuta. Bai, bestera batera edo. Ni luzeko antzerki eskolan beste eskola pare bat edo behar ditugu igual. Beste keinuren bat, edo. Ongi. Zu aspertutagoan, azten zara hau zabalka hori argi geratu zaigu. Orain ez daude aspertuta. Da gero bat biru seguru postre izan dana. Bai. Lehenengo platera, bigarrena, hirugarrena. Jateko, natillak. Bai, natillak zirelako, baina ondo, bi, berrogoi puntu. Amaiur eta Antxon eta Amaiur, bietan, aktore sena, nortu. Bueno, Amaiurrek, zoragarri. saiatuko gara. Antxonek ikusle sena izango du orduan. Ba ikusi eta bota, batez ere proposamenak. Iazena puntu lortza ditugun, beharra badago. Denbora. Gorila. Oso, Bai. zoragarri. Beste bat, dimintzioka. Gauza. Zuk. Txikitan, dantza, biolina. Altura. Irakurri ondo badazpada, Amaiur. Etxea, mobile. Guatzia, postala. Bai, baina? Joe. Bai, Antxon? Zigilua. Ez, baina ikusi zer da hori. Eskela. Hori bai. Bai, Bueno, bai. letrarik ez, Ezin da eskela idatzi. Pesak, antiejoak, Bai? betaurrekoak. Zuk, bai. Txikitan, Endaian. Altura. Zuraizpa. Argentinan. Patagonia. Amerika. Ez dakit. Zu. Bai, oso gertu, Baina, Ushuaia. Ai, ama! Lastima. Bide oso zaila. Amerikana. Bide oso zaila, baina... Amerikana hau da. Nik jantzita dara madana. Vale. Bai. Ja.
Norberak bere bideak topatzen bakitu. Amerikano bat. Aizpa izan da... Argentinan da orain. Han dago? Bai. Bidali nahi duzuen mezu bat edo? Opaia. Ukigarria. 3, oso ondo 60 puntu. Guazen, hitz eskutuaren txanda gure hirugarren proba, eta, bueno, Aitor Paul atzerik, momentuz, ez da balde handirik markagailuetan, baina, nor due, Maira? Bale, alde horiek, txikitu nahi ditugu. Guazen, badatoz, hitzak, denpora. Paso. Hegazkina, Helikopteroa. haizea, Zurrunbiloa. hegaldian, Hori da. Bota, Paul. Paso. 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 Sorrera, paso. Argazkia, Kamera. mobila, Instagram. paso. Internazionala, Mundukoa. paso. Negar egin, Bi dira. Turbulentzia. Bai, nola esan duzu, Paul? Turbulentzia. Turbulentzia, hori ze, baina behar genuen garaian. Ja. Eta momentuan ez da iritsi, azken hitza adirazi nahi zuena espermatozoidea zen, eta geratu gara... Isilik, punturik ez? Osondo egetxo, antzerkia, osondo. Idoia, Julen, zegoen txanda orain, hitz eskutuak asmatzeko nordu Maira. Idoia, hartuleko mesedez. Bortxe, eskutatu ditugun hitzak zegoen zain, eta badatoz, denpora. Esaera, Zarra. sinonimo, Proverbioa. paso. Iragana, Oraina. gero, Etorkizuna. Oi? musu, Pa. ez, Bai. uko, Paso. paso. Elur, Maluta. Bikoin. dutxa, Hartu. xaboia, Txampua. gorputzean, Gela. zerrekin. Belakiarekin. Berakia. Sugea kaskabela, kobra. Kobra, musu abuko egin, baina txikira suge baten bila biltzan esan behar zegoen. Eta, Julen lehenbizikoa zein zen? Errefragoa edo... Atxotitza. Bai, gero etorri zaiota, berandu, baina 3 sartu dira, 60 puntu! Oso ondo. Amaiur Antxon, zegoen txanda, hitzak asmatzeko, nordu, Unteguani. Antxon, hartu leku mesedez. Bortxe, gakoen bidez, Amaiur, ia asmatza ditugun, alik eta gehien, denpora. Beia. Zezena. Oso ondo. Paso. Paso. Neskek. Gona. Gorputzean. Aurra. Bi. Biskiak. Punta. Titi. Titiak. Bi segidan joan dira. Mosku. Izarra. Herrialdea. Irun. Mosku. Ai, Rusia. Hori bai. Paso. Maia. Aulkia. Bai, bueno, Bai, luzea. beno, 3 hitzai. Eserlekua. Sinonimo antzekoa. beste Eserlekua bat. behar genuen. Bai, eta zegoen arteko kodeak gehiak Bai, ditugu. bai. Eta egia da, Irunen dagoela Mosku plaza. Ederrazkoa, dotorea, Errusia behar genuen. Zezena ere, bai. 40 puntu! Markagailuak! 40 puntu, momentuz, plentziako markagailuan. Altsasu Iruñan 160 puntu, Endaia Amaiurren 100 puntu. Tribonen berbat. Hasiko gara. Aitor, zegoen antzuten lehena, eta badator, lehenengo taula. Denpora. Espazio inguru hutsa altzan. sokorria, Espazio inguru hutsa altzan. Blankoa. Idoia? Espazio inguru hutsa altzan. inarra, Espazio inguru hutsa altzan. Unada. Tanta. Txotxa. Maiur? Espazio inguru hutsa altzan. Unada. Tanta.
Inarra. Gosari arina. Sokorria. Espazio inguru hutsa altzan. Unada. Tanta. Inarra. Gosari arina. Blankoa. Aitor? Espazio inguru hutsa altzan. Una da. Tanta. Iñarra. Gosari arina. Txotxa! Txotxa! Asko baino gutxi gozaltzen duzuenan egin duzu bat txotxa. Eta zuek puntutan ere hori egin duzu, txotxa. Birekin 20 puntu bikote! Eta bigarren tabula dator, eta erantzuten lehena. Idoia izango da, prest, denpora. Tximista, sondikan. Marmotza. Tximista, sondikan. Inizitua. Borratu, ezabatu. Marratu. Zakarra, mendatan. Marmotza. Amaitu, burutu. Osakidatu. Utzia, zabarra. Opotxa. Amaiur? Tximista, sondikan. Inizitua. Borratu, ezabatu. Marratu. Zakarra, mendatan. Marmotza. Amaitu, burutu. Osakidatu. Utzia, zabarra. Bota? Potza! Potza, hori falta izegun, aurreko lauak sartu dira dena den. 40 puntu beraz! Eta azken taulan, Amaiur zeu hasi bebai. Guazen, denpora. Egoera nahasia orozkon. Kinkilloia. Egoera nahasia orozkon. Karrankla. Aitor? Egoera nahasia orozkon. Apirikoa. Egoera nahasia orozkon. Laska. Baztertu. Mullo utzi. Jarri. Paratu. Neurrizkanpoko kopurua ondarroan. Apirikoa. Idoia? Egoera nahasia orozkon. Lazka. Baztertu. Muilo utzi. Jarri. Paratu. Neurrizkanpoko kopurua ondarroan. Karrankla. Egoera nahasia orozkon. Laska. Baztertu. Muio utzi. Jarri. Paratu. Neurrizkanpoko kopurua ondarroan. Kinkilloia. Kinkilloia! Asko baita! Kinkilloi bat asko da, eta ez duzu puntu kinkilloi bat irabazi, baina irurekin 30 bai! Markagailuak, triboran 40 puntu, Plentzian, Aitorrek eta Paulek, 180 puntu, Idoiak eta Julenek, Amaiurran, Jon, oso 140 puntu. Aitor eta Paul! Antzerkiaren egunean, iritsi da obra honen amaiera, nola bait? Posaio, gurean. Oso ondo. Aitor, hau obra bat balitz, ze generotan kokatuko denuke? Drama. Bai, hola, bosaio, 573 euro irabazi dituzue. Drama izan da, azken ataltxo hau. Baina aurretik egia da, komediatik, abenturatik ere izan duela. Paul, 573 euro, zertan? Erabiliko ditugu? Momentuz Baskaria eta ikusiko dugu zer. Momentuz Baskaria. Bai. Ados, lonjako lagun guztiak gonbidatuta. Ez. Ze moduzko esperientzia izan da? Ona, oso. Ilusio etortzia? Oso polita. Aurre ikuspenak beteta, mutilek. Guzuekin oso gustara, Gure Plentziako bikotea eskarrik asko etortziarren. Bikote! Eskerrik asko. Erronka da dilazki. Erronka oso polita, aste honetakoa. Ze, nola esan, norbere izenak, abizenak, askotan norbere patua ere markatzen du. Norbere ogibidea ezarri dezake. Adibide batzuk, zoragarriak denak ere, Eguzkine Iturriotz Euskalmeteko berri emailea. Tamara Ferrari, irratian trafikoaren berri ematen zuen esataria. Arkaitz Zuloaga, arkeologoa, benetako kasuak dira guztiak, gehiago ere badira. Greenpeaceen bozera maile, Lorea Flores. Euskal Herrian hori guztia, gertatzen ari da. Ilauski Serrano. Arategi baten igual, Arategi batean, ja, okerreko ofizioan. Momentuz hemen hau, bai. Bueno, izen abizenak eta ofizioa biak batzen besarkatzen dituzen alako loturak behar ditugu aste honetako erronkan. Beraz, partekatu tankerakoak eta ingo dugu proba bat horrekin. Oso ondo, esango diot perurenari, leku bat usteko. Bai, arategiran, bere alboan. Zerotik, hasiko gara, oso ondo. Idoia Julen beteranuen leku hartuta miluzen. Ondo? Posizio... Eredu emoteko prest? Ez dakindik, ba. Seguro baietz. Amaiur Rantxon ze moduz? Ongi? Hasierako ja tentsioak baretuta, bale, bigarren fasa selikatuta, aupazuek. Pentsatzen, Idoia Granizo, zu Euskalmeten ere... Bai, posible da. Ez banintz filologa? Begira,
lastima. Utzi filologia. Eta hartu definizioak orain, ados? Demora. Eskaileretan oina jartzeko euskarri bakoitza. Paila... Paila ez, justu paila ez. Saila... Baina eskaileretan, bakoitza da, ez da paila da. Paila? Ez? Oina jartzeko euskarri. Maila? Gozate egitaldearen arabera subjuntiboarekin batera ikasten zena? Baldintza. Bai. Ultrasoinuen bidezko azterketan oinarritzen den diagnosi teknika. Ultragrafia, soinografia, segi. oingrafia... Bat horrela egiten dena. Radiografia. Koografia. Narrazioan nahita kontatzen ez dena. Nahita kontatzen ez da, elipsia. Elipsia, oso fin, hor. Darwinen teoria gorputzen duen hitza. Darwinen teoria, zeri lotua. Ai, nondi gatoz, eta... Evoluzioa. Oso ondo. Batzuek berez dutena. Buen, espezie bakoitza bere ritmoan doa, Hori ere egia da. 70 puntu! Ritmoan evoluzionatzen. Oiga, miluzea direla espezie guztietakoak, batzuk odolberoak, odolotzak, zuek, bero edo hotz. Bero, ni hotza. Eira, ondo. Eta bien artean epel, nola bait? Bueno, nahi duzena. Peltasune gauzena da, Baita ere, Bai, jakin barra bai. hortaz gozatzen. Baina puntuak bero nahi ditugu, Definizio mordo bat, lehenbizikoa maiurrentzat, demora. Aurresku dantza zikloko erreberentzia dantza. Agurra. Bai, batzuek ofizioa horixe dute. Ez dira denak, Ofizio hori dute, pintore, Bai, baina ofizioa da zure, kasu batzuetan. lana... Bai, lana ez denean, hori da bokazioa. Gutxi gora berakoa ez dena. Gutxi gora berakoaren kontrakoa. Gutxi gora bera. Begiratu horra, Letra horiek. Zehatza, da hori. Konturatzerako iristen den iruindar guztien pozerako sasoia. Uztaila. Uztaila, oso ondo. Ubideen Italiako hiri ederra. Venezia. Venezia. Laztana, bihotza. Maitia. Antxon. Oinetak hori gabe. Oinutxik. Hortozik. Hortozik hori bai. Ibilgailuak aterpean gordetzeko tokia. Garajea. Garajea oso ondo. Eta gorria edo beltza izan daiteken litxarreria. Errar izan. Bai. Zeirekin geratuko gara, oso ondo 60 puntu, supermerkagailura. Zuk pentsa, Antxon izeneko mutilagun betako zule. Zamen geratu de, Laztana, Maitea, Antxon. Oso hori da, Zeuk zeure bururi, Momentu baina intimoa, besteari, claro. Tokaio. Maitea, ondo. Dinot, Bai, bai. pentsa. Pentsa, proiektu modura. Ondo da. Proiektu modura. Zuk gero zer egin barduzu, Antxon, hemendik ateratakoan? Ez dakit. Nirekin etorri. Eroglifikoak, badatoz. Idoia Julen, erantzuteko prest? Venga, denpora, lehenengoa. Hotza egiten badu, Tapa, bai? susurra, open, Bai? Lepo. Tapatu, Tapatu lepoa. tapatu lepoa bikain. Oso ondo. Eltzearen tapa bat, tapa. Tu, agertzen askotan, txisto botatzen marrazki horiek. Tapatu eta Opel marka, alderantziz irakurtzen dugu, espiluan, tapatu lepo. Oso ondo. Tapatu lepoa. Bueno, iruindarrek beharrik ere ez, ezta? ez? Bai, Fresko sartzen da, arratsaldean. egia. Bigarren eroglifikoa, fresko barik hau, Epel, denpora. Gorde mesedez, esandakoa, Il laranja, il zurdina. ez? Ilis... Ez. Kristo. Bi pieza, kokatu. Sekretua... Gorde mesedez esandakoa, Ongi. bi piezekin jolastu, Isil. Isilik. Isil. Isil. iz eta hil. Iz hilpean. Oi. Hilpean. Bai? Batzutan irudimena, eskatzen du. Idoiak esan du, gorde, ondo. Iz eta hil, eta hor atera ondo. Bueno, Batzutan eroglio gotzen da pentsaten. Bai. Karo, berak nahi duelako anistasuna. Zen. Claro. Ondo. Hirugarrena da, dator denpora. Norena da abestia? Delorean. Venga, segi. Delorean? Delorean. Ena. Bai. Ondo. DeLoreanena. DeLorean
Eta ean, DeLoreanena. DeLorean taldearena, oso ondo. Talde zarauzarra. Zaguna zenuten? Ezaguna egiten zait taldea, baina ez dut kapatzen Entzun, ongi. oso ona. 60 puntu bikote. Ederto, Amaiur Rantxon, segun txanda, eroglifikoetan, etxetik eta... Errez, etxetik. Ondo, etxetik gustora. Ja, Hemen, ariketa zer da zaila, klaro, Amaiur Rantxon. Edo eroso zauzie. Ondo. Ongi. A ver. Vale, badator, lehenengo eroglifikoa, denpora. Zoragarria dago, Arratxaldea. ez, Anak. ez. Akan. A. A bada erantzunaren zati. Akitutea. Asko. Apila. Asko. Apila. Ez, Asko. Apala. Apal. ez. Apalpila. Apala. Asko. Agertu zaigu, beste momenturen baten bebai, az, a egina. Aza. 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 Karo, zoragarria dago aza. Ja. Bagian olionarekin edo jamoitxugaz. Eta gero azak endu. Oso goxoa. Zalea zarete? Ez. Bigarren eroglifikoa, denpora. Egin kasu behingoz, Oira la ez. Bai. Bigarren la. ez, nola dago? Atzean. Atzean. Zutik ez, bestera batera. Gibelean. Ez, Atzean. atzean ez. Zutik. Bestera batera, zutik. Ah, puntilletan. Bestera batera. Nola esaten da puntilletan? Tente dago. Tentela. Tente egondana eta lanota. Tentela. Dios. Ai, Lasai. bueno, Baina asmatu bat. bai. ver, Hirugarrena, badator, denpora. Nolakoa izan da ikuskizuna? Hasi irakurten. Bene bada erantzunaren zati, benetan. Benetakoa. Benetan? Ona. Ez, zer da hueien? Bi? Bizterbesta. Bestera batera? Bibirra. Bestera batera? Benetan, bi? Bipika. Bikaina. Bai. Wow! Benetan, kanpaiak, benetan, bikaina. Benetan bikaina, oso ondo. Benetan bikaina azkena ere, Ai. Eta ez da plantxarra, bikaina. Bat antxonentzat, beste antxonentzat. Ez. 30 puntu, oso ondo! Esaldi jurriak. Idoia Julen, hemen lepoko guztiak eta kendu, Temperaturak gora egiten baitu, lehenaz gainera platoan. Badator lehenbizikoa, bai? Bazen, demora. Hainbat. Hainbat. Denbora pasa. Hainbat? Osagai. Osagai. Letrez. Ez. Hainbat osagai. Denbora Ez, pasa. hainbat osagai. Eta. Eduki. Eduki. Ditzake. Ditzake. Denbora pas. Ez, hainbat osagai eduki ditzake. Letrez, dagintarentzat badira Ez. ere egindakoak Eta? denbora pasa. Eta Eta? letrez. Denbora pasa. Bat osai egizkitak eta letrez. Denbora pasa. Hainbat esagai. Hori nina izan, za? Bai, Horrela egin dut? zarata ez bai. Ja. Zarata ezberdinen, Bai, ez da? bai. Diskoa daterako dut gero. Excel batakot, bai, zarata ezberdinekaz. Lagundu nahian ni ere. Lastima, ea ze zarata ateratzen zaigun, esaldi honekin, bokalak denbora. Ohitura, zaharrak, ditu, zaharrek, Zaharrek dute. ez da dute, Dituzte. eta beste bokal bat, ez da dia, Diote. ez da be, zazpi, ez da be, baina saiatu! Oi, bueno. Kontra egiten duela. Ez dugu esango Kontra denbora egiten oso... Garrantzitsua darako. Baina egin duzue, ja, amore eman edo ez dakit zer. Bai, nola. Bai, fijatzeko beste letretan. Ah, bai, baina, Baina, begira oso soinu bat hor. patxar. Oda, kontzertu hau. Beste esaldi bat. Denbora. Mafaldari gustatzen Mafaldari, zitzaio. ez, mafaldari, Gutxi, Jatea, ez, mafaldari, politikoak, politikoak, gustatzen, politikoak, jatea, ez, politikoak, gutxi, ez, hau bezain, Politikoak bezain gutxi bezain, gustatzen gutxi zitzaion hau gustatzen. jatea. bai, oso ondo. Bai. Hau bai, hain ezagutu behar da mafalda, eta bere unibertsoa, eta... Bai, ya está. Ia, azken bat, bokalak. Denbora! Hortzak, Zak, hotzak, esan duzu, hotzak gaudenean, gastro, ez da gas, gest, ez da ges, gustura hartzen dugu, baina, dugu, baina, kentzeko, ez da ke, ez da ka, ki, kon, kin, gabe, kontuz,
Min gainera gabe. Dian naiz. Bat, Vale, ya hogeita está. 10 puntu. Bai, ez? Eta asmatutako arrastoak dio, mafaldari politikoak bezain gutxi gustatzen zitzaion hau jatea, zer da? Sopa. Sopa, ikus dezagun. Oso ondo! Bueno, behintzat. Komodina, vale. Txikiera, komodina lortu duzu. Kontuz mingainik erregabe, eta Bai. baratxuri, zan, lehen geratu zaigun berba, baratxuri sopa ze, ona, antxoren espezialidadie. Esker. Oso ondo! Amaiur Rantxon, ikusi aldela esaldiak osatzea komeni da. Bai. Aurrera egin aurretik, hitz bakoitzari dagozkion letra guztiak asmatuta bar. Bat horren bizikoa denbora. Euskal Euskal Herrikoak. Herri, jai, Ez? mundu, Mundu. mundu, munduan zehar, Mundu Mundu osoan. osoan. Entzungo. Mundu osoan. eta Zehar, Euskal mundu Herrian, osoan zehar entzungo. Ez, mundu osoan zehar. Euskal Herrikoak. jai, Jai. Ez, giroan, ez, Badira badira. antzekoak diren. Eta Euskal Herrikoak, bla bla. Mundu osoan zehar. Bueno, mundua, Euskal Herria, zozer. Bai, tira. Motorra berotu ditugu. Bai. Bokalak orain. Denbora. Estarria. Estarri. Estarri eta abarka. Ez beta gero bokala. B. beharko, Ez da B. Ba. Ez da ba. Bo. Ez da bo. Bi. Bi. Estarri Birika. eta birika. Honek. Onak Onak behar behar dira. Honetarako eta beharrik. Ez da beharrek. beharko, Behorrek. horrek, Zein zaldien. Ondo. Ondo baina punturik ez momentuz, eta soka luzatzea komeni da, Bai. Bai? Arrasta gogoratu, Ia ba, antola ezagun esaldi hau denbora. Txapelketak Bai? egitea. Ez. baloratzen, Txapelketak alik Ez, eta txapelketak. alik, Ez. ondo. Ez. badaude, Ez. Ere. Ere. badaude, Badaude. Eta Eta. alik eta luzena eta ondo egitea. Luzena. da, Ez. Baloratzen Luzena. da, ondo luzena egitea, Egitea. baloratzen da, ondo baloratzen da. Hori Hori bai. bai. Irrintzia. Hori bai. Hori bai. Hori zuzena zen. Baina denboraz kanpo. Ondo. Bai, Puntu batzuk. Puntu ditugu. bai, a ber. Vokalak. Bazen denbora. Ai, eta i bokalak erabiltzen Vokalak dira. erabiltzen dira. eskuko, Beste vokal bat. Esa, esi, Eta beste vokal bat. euskal, ere, hau, oiu, Oiu. berezi hau. Bai. botatzeko, Oso ondo hori bai. Ikote. Arrasto bat, 30 puntu eta onena. Asmatu dugu. Guazen, A eta I bokalak erabiltzen dira euskal oiu berezi hau botatzeko. Zer da? Irrintzia. Irrintzia, ikus dezagun. Oso ondo! Komodina! Erakustaldi bat. nik ez, Nik ere. Nik ez dakit. Ni jartzen manai? Baiarri. Bota, Bai, bota. bai, kontu. Ez. Berotzute estarria. Txakolin batea zeo. Ah, ja. Bikaina. Bueno, sokatirera batzen duenak, irrintzia egin barra. Venga, vale. Bai? Sokatirera bidean, Idoiak eta Irunek 120 puntutako modina, Amaiurrek eta Antxonek 120 puntutako modina, berreinketa. Eta baldintza hori da, Irabazen duenak irrintzia. Bueno. Ba, sokatira dator, berdindu da markagailuak, ez dago zer erabakita, sokatirera goaz. Eta, oingo goz geratu nahi. Ez da momentu, orain. Bale, hasiko gara, Amaiur Rantxon zeuek erantzuten lehenak, etorri berri zaretelako, ez galdu denporarik. Guazen denpora. Zein lurraldetan du jatorria euskal pastelak? Lapurdi. Oso ondo. Idoia Julen denpora. Zein margo motarekin idazten da arbel klasikoetan? Kariona. Bai? Amaiur Rantxon denpora. Abuztuko zein egunetan eman zioten zu Donostiari tropa espainiar eta anglo-portugesek? 31. Zein gaixotasun kroniko sortzen da odoleko glukosa maila handitzean? paso. Diabetesa. Zein da orkestra batean jotzen den arizko instrumenturik handiena? Arpa. Kontrabaxua. Zer eskutatzen ditu Mikel Laboaren abestian maite dituen bazterrak? Lanbroak. Bai. Eta Lanbro artean, 72 puntu galdu dira. Soka luzegia gaurkoa, baina erabat Idoia eta Julenen aldera etorrita dago. Animo bikote. Guazen denpora. Tanzaniako zein parke nazionaletan dago Afrikako leoi kolonia handiena? Paso. Serengetin. Ete filmean nola du izena aur protagonistak? Komodina. Elliot da.
Miliardiz ikusia. Ondo, punturik galtzea baino, Hori ez da baletarena. hobea komodina erabilizana, Amaiur Rantxon beste hainbeste egiteko aukera daukazue. Denpora. Zein soinu egiten dute Nuek? Komodin. New. Soinua egiten dute. Eta erabili dugu komodin. Bai. Nuek ere tarteka esate dute, komodin. Demora geratu, soka bestaldera iratu. Idoia Julen, animo. Guazen denpora. Noiz izaten dira ordu aldaketak Errusian? Uztaia. Ez daude, zenbat Grammy sari irabazi zituen George Soltik garaikur gehien dituen artistak? Lau. Orkestra zuzendaria 31. Zein daritz Ganboa bi bazuekeko kolaboratzailearen ofizioa? Hartzaia. Bai, Ondo, eta orain bai, erdira. Torrita puntu guztiak. Amaiur Rantxon, bizkorreta zuzen. guazen denpora. 70ko hamarkadako zein urtetan gertatu zen Martxa Berdea? 78. 75. Nola du izena bertsolaritzari buruz, 1981tik argitaratzen den aldizkariak? Bertsozale. Bertsolari, zein garagardo sortu zuen Braulio Iriarte Nafarrak Mexikon? Koronita. Bai, Gauza hotzez badakigu, Antxon? Ondo. Zuzen erantzutea, hori da gakoa. Idoia Julen, zuen txanda orain. guazen denpora. Nola du izena euskal haur literaturako errementari ezagunenak? Paso. Patxi, Lapurdiko zein herritan dago lurperatua Luis Mariano? Endaia. Arrangoitzen, zenbat dragoibola aurkitu behar ditu Son Gokuk marrazki bizidunetako telesailean? 7. Bai, Ondo, lanak ondo banatuta. Amaiur Rantxon, 18 segundo zuzen erantzunara dago, bai edo bai? guazen bikote denpora. Zein elikadura mota dute zebrek? Vegetarianoa. Belarjaleak, bai. Idoia Julen denpora. Nola du izena Iñaki Guridik Euskadi Irratian gidatzen duen saioak? Paso. Faktoria, Parisko zein hoteletan bizi izan zen Coco Chanel diseinatzailea 30 urtez baino gehiago? Paso. Ritzen, zein koloretakoa da Kubako banderako izarra? Gorria. Txuria. Eta azken segundotan, espaitzegoen ezer erabakirik, Idoiak eta Julenek, 89 puntua, Amaiurrek eta Antxonek, 191. Batzokatirak egin du, alde batera, eta Idoia Julen, bortxe geratuko gara gaur finalik ez, baina ja, veteranoen lekoa hartuta eta miluzen, zemuz Julen? Ongi, ja lasaiago. Ja, hobeto, gogoz etorreko zari urrengo, bai, seguru. Hori seguro. Zegoen zain egongo gara, bikote. gero Bikote, arte. hor. Maitasun historia polit bat. Ni luzerekin izan duzuena, diot, zuen artekoan ez gara sartuko. Amaiurreta Antxon, gaur iritsi. Ta aurrera, finalera heldu arte. Ongi. Oso ondo. 150 barkatu euro, zuena dira, dagoeneko. Osondo? Primeran, ez dago ezi. Baina zakua, zer da hau? Zoratu egin gara, jokoan gaur, entzun, 24.155 euro. 24.000 euro, miloseko zakuan, ondo. Galdetu alda zuen arteko maitasuna be, ze izan zan segituan? Alkarrik usita maite bindu? Bueno, más o menos. Izan ziren, no? Gitxi gora bera hor. Bai, gitxi gora bera hor. Iritsi gara orain arte, así que... Kontatu nahi duzue, edo? Eta orain, bikote izan da ze ondo sofapien, mantapien pelikuletxuk ikusten. Ni luze ikusten. Ni luze ikusten, Ez dau maitasuna baino gauza ederrenik. Basarie animaziozko filmen zale? Bueno. Bueno. Ba, animazio filmekin egingo dugu gaur, jolas, helduentzako animazio filmekin, eta eremuak hauek izango dira. 1980 tarte horretan, 81tik 2000-arako tartean, eta 2001-tik aurrera. Ondoren azalduko diren animaziozko film eta telesailak munduan lehenengoz, zein hamarkadetan estrainatu ziren asmatu beharko duzue. 80-2000 tarte horretan, edo ordutik aurrera. Bai? Bai. 1 segundoko denpora izango dugu finalerako, guazen denpora. Mononoke Printzesa. Ze hamarkadatakoa da? Filma. Bueno. Bai. Lakiz beltza. Orain. Bai. American Dad. Ez da berria. Zu txikitan
Bakizu zein dan, ez? Nik jarriko nuke erdian edo... Ez da zarragoa. Eskatu. Venga, men. Totoro gure bizilaguna. Jartzen dugu berria. Igual da, berri. Beratzeko. South Park. Hau bai zaune, baina... Bai. Igual izan zen aspaldikoa. Bai. Igolako niño batzuk. Eta zu txikia zinean ikusten zen... Bai, bazen igual, Toko. Bai, itxin. Zu jaio zinen 92an, eh? Baita? Ez da zarragoa. Ez. Vale. Simpson. The Simpson. Bai, baina igual da 90... Zu txikia zinenean? Bazen? 3 urtekin ez. 25 segundu. Men. Chihiroren bidaia. Berria. Zerbait aldatu? Jarri ditugu pelikulak, 12 segundu, aldaketarik. Ez dakigu. Ez dakigu. Ez, holaxe. Aspaldi geratzen zaigu, 80ko hamarkada hori, 81 be aspaldi, 2000tik aurrera be 20 urte, Bai. eta denpora. Denpora pasatzen dalako, Bai. Hau zarra da, baina 20 urteko zarra izan leike. Bueno, zer moduz? Boa, asko ezaguture ez. Beste batzuk bai, Black is entzunak, bai. Desanimazioa nagusi. Bai. Ezkoa. 24.155 euro miluzeko zakuan. Kontuak egia esan serio ditugu azken aldian. Black is beltza. Ikusita? Ez. Uste dute, ez? Ez. 2001tik aurrerakoa? 2018an estreinatu zen, Fermin Muguruzak zuzenutako animaziozko filma, 22an, bigarren atala, Ainhoa izenekoa, estreinatu zen. Chihiroren bidaia. Animaziozko film zoragarria. 2001tik aurrerakoa? Osondo? Zuzen 2001ko uztailean estreinatu baitzen, Japonian, arrakasta handia izan du nazioartean. The Simpson. Ikusita, noski. Bai, zerbait bai. Zer. Gutxi, baina pixka bai. Ze urtetan, Amaiur? Aspaldi. Aldi. Geure buruarekin esaten dugulako, nik hau institutoan ikusten nuen, nik hau eskolan ikusten nuen. Bai. The Simpson. 80 zuzena da? Bai, hain zuzen Matt Groening, ondo zango dugu Matt Groening, estatu batuarrak barkatu sortutako telesaila lehenbizikoz, labur metrai modura edo, 87an agertu baitzen. South Park. Antxon ikusten zenuen. Ez ikusi behar noiz behar, baina... Humore beltza hau gustatuko zaizu zeuribe. Bai. Antxon. Abesti batzuk eta... Tarteko eremua zuzena da? Oso ondo trukakian. South Park, humore beltzeko telesaila, ipatu moduan, 87ko abuztuan estreinatu zen Comedy Central katean. Hori, nik uste berri izan gara. Osea, printzesagatik aspaldiko zerbait, baina, bueno, nonke izan. Trukakia daukagu, erabiltzeko du ez, 24.000 euro. Zakuan, Bertzela Amerikan dut batu... Erdikoan. Bai, 2000tik aurrera ez, xamuk ez. Jartzekotan, zaratzen du erdikoan. Amerikan dat... aldatu egingo dugu. Bai. Amerikan da aukeratuko dugu. Eta 80ko hamarkada horretatik, 80ko hamarkadara aldatuko dugu. Amerikan Dad aldatu egin dugu, Amaiur ezagutzen duzu. Pixkat, baina... Oda, Ez dauka telebista eta olako gauzak ez ditut asko ikusi orduan. 81, 2000 aldatu egin dugu. Zuzena da aldaketa? Gehiago ekarri behar genuen, 2001tik aurrera. Amerikan Dad, Monacoke printzesa tarteko ere muan Totoro gure bizilaguna, aspaldiko pelikula. Baina ez desanimatu noski, Amaiurretan Jon gaur iritsi, 151 euro eskuratu dituzu, Jarraitzeko aukera ere, bai, urrengoan gehiago ados. Eta bidaia zoragarri honek jarraituko